Ikusiko dugun alderdi hau, bai zuzen ere, Arraizatarren etxeko puska bat zen, deskabetu egin zen, eta haren ondorioz, erabaki zen lehen oso itzaltsua zen lorategia, soildu egin zen, zuaitziko berenak gelditu ziren, nunbait, baina ikusten denez, orain, urik gabe daude, askoz ere argi gehiago sartzen da, ikusiko dugu ere nola zen, eta gaur egun deskabetu ez den alderdia nola dagoen, etxe hartan bertan, eta ze diferentzia dagoen, eta zein diren, zuaitz zoragarri hauek, 10 likidan bar dira, 2 gaztainondo, eta batez ere astigar bat, agian, Iruinen, beste bat, bezalakorik ez da izan, segurazki, eta denak, ihartzeko zorian daude.